Hamabost zauri, Karmele Jaio. Munduko emakume zoriontsuena. Egan doala sentitu du Jenniferrek, Antonioren gerriari lotuta eta motorraren gainean argiz betetzen ari den hiria zeharkatzen. Antonioren gorputzak haize bortizetik babesten duela begiak itxi ditu. Buruan, behin eta berriz entzuten ditu Antoniok motorrera igo baino lehen eman dizkion instrukzioak. Ez duzu besterik egin behar, esan dio Antoniok. Motorra martxan mantendu, besterik ez. Eta itxaron ni berriz bueltatu arte. Motorra martxan mantendu, ez du besterik egin behar, itxaron. Motorra martxan mantentzearekin bakarrik. Agur esango die azkenik auzo zaharrari. Bata bestearen gainean eraikitako etxebizitzei, txikle zapalduz beteriko espaloiei. Izter tartean motorraren dardara nabaritzen duela. Jenniferrek ez du heltzen dio besoekin autoen argien artean gidatzen duen Antoniori. Haren sorbaldan jarri du bere buruaren pisua, eta eskuin aldera begiratzen alde batera eta bestera mugitzen diren argiak ikusi ditu. Bata bestearekin nahazten diren argian, agertu, desagertu eta bat-batean berriz ere agertzen direnak. Burua Antonioaren sorbaldan gehiago ondoratzean haren usaina hartu du, eta sudurra jarri du haren kamisetaren gainean lurrin hori hobeto harrapatu ahal izateko, hirikokeak Antonioren usaina zapaldu ez dezan. Jenniferrek bizitza osoa pasatuko luke horrela, Antonioren gerriari lotuta. Orduko ia 100 kilometroko abiadurak ematen dion indar sentsazioaz mundua popatik hartzera bidaliz. Popatik hartzera ezetasun orban beltzez betetako paper margotua, izerdi eta janari usaina. Alboko gelatik entzuten diren oihuak, aitaren ahoak duen alkohol kiratsa, amak eskutuan egiten dituen negarrak. Denak bidaltzen ditu popatik hartzera Jenniferrek Antoniorekin batera, motorraren gainean, hiria zeharkatzen duenean. Haizea bere adatz beltzean indarrez sartzen dut den une horretan sentitzen da bakarrik zoriontsu Jenniferrek. Zoriontasun hori luzatzeko gauza bakarra egin beharko du gaur gauez. Antonio motorrekitik jaisten denean. Motorra martxan mantendu, besterik ez. Hiriko etxeetako leihoetatik ateratzen diren argi zuriak ikusten ditu, baina abiadurak ez dio bere begiradari bakar batean geratzen uzten, eta une batez bere burua ikusi du etxe handi bateko egongelan, Antonio eta bera bakarrik. Ez du auzokoen telebista entzuten, ez du kalean sortu den lizkarra entzuten, ez du sofan aurkitzen galtzontzilo utzetan zigarro beltzak bata bestearen atzetik erretzen dituen gizonik. Zuriz jantzita daude biak, egongela argi hartan krema koloreko sofan etzarita. Hortozik alfombraren leuntasuna sentituz. Ez dago lurrean tximurtutako tabako paketerik, ez dago jauzitako koñakak, utzitako orbanik. Ez dago telebista gainean banderillaz jositzako zezenik. Egin berria den kafearen usaina dago. Belarria Antonioren sorbaldan jarrita duela, Jenniferrek honen bihotzaren taupadak entzuten ditu. Gero eta azkarrago, gero eta ozenago. Motorrak egiten duen zarataren gainetik entzuten ditu taupadak. Hain gustuko duen musika etorri zaio burura erritmo hura entzutean. Eta diskotekan elkar ezagutu zuten eguna gogoratzen du. Lagun baten kotxe horitik jaisten ikusi zuen Antonio, eta ezin du ahaztu
diskotekara sartu baino lehen hark egin zion irribarrea. Haizeak, ilea ez ezik, Jenniferren pentsamenduak ere alde batetik bestera daramatza. Aurretik atzera eta atzetik aurrera. Elkar ezagutu zuten egunetik aurrera salto egin dio buruak, eta Antoniorekin izango duen aurra ikusi du etxe argitsu bateko alfombra gainean jolasten. Haizeak berriz eraman dizkio oroitzapenak iraganera, eta Antonioren bular biluzia lehen aldiz ukitu zuen eguna gogoratu du. Hurrengo gasolindegia 500 metrora dagoela adierazten duen seinaletik igarotzean berriz egin dio irudimenak atzetik aurrera eta bere burua ikusi du arropa denda batetik irteten, eskuetan hainbat poltsa dituela. Motorraren dardara motelduz doa eta eskuin aldera okertu dira. Argi zuri indartsua duen gasolindegirako bidean. Eskuin aldetik gasolina hornigailuetatik igaro gabe. Eraikinaren atzeko aldera abiatu eta kotxeak garbitzeko makinen alboan gelditu dira. Eraikinetik metro batzuetara. Motorretik jaitsi eta begietara begiratu dio Antoniok. Ez dio ezer esan. Jenniferri iruditu zaio mutilak ezin dituela masailezurrak mugitu. Baina bera ere isilik geratu da eta eskulekuari helduta. Motorra martxan mantendu du. Antonio bere begi bistatik desagertu denean, alboko eraikinera begiratu eta itzalpean dauden komunetarako ateera begiratu geratu da. Bi marrazki ikusi ditu, emakumearena bata eta gizonarena bestea. Marrazki zuriak atzealde urdinaren gainean. Josita geratu zaizkio begiak bertara eta halako batean marrazki haiek elkarri eskua ematen ikusi ditu. Emakumeak jantzi zuri luzea bat du soinean, eta gizonak gorbata eta trajea. Elkarri musu ematean txaloak entzun dira eta ondoren ardo kopa batzuek topa egin dute. Une horretan bertan, kopek topa egin dutenean, kristal ahotsa entzun eta bortizki atera da ametsetik Jennifer. Kristal ahotsaren ondoren oihuak entzun ditu. Gasolindegiko eraikinaren beste aldetik datoz, eta oihuen artean Antonioren ahotsa ezagutu du. Tripako mina. Antonio lehenbaileen bueltatzea, baino ez du nahi Jenniferrek eta bitartean haren instrukzioak gogoratu ditu berriro. Motorra martxan mantentzeko agindua. Oihu gehiago entzun ditu eta bat-batean bere aurrean agertu da Antonio. Esku batekin odola darion besoari helduta eta bestean zerbait dakarrela, poltsa bat da. Ez da ezer, esan du arnaz estuka. Hartu hau, gorde. Zakarretarako erabiltzen den poltsa beltz bat eman dio eskura. Jenniferrek ezer galdetu gabe ixter artean sartu du, eta Antonio oraindik ere masailezurrak mugitu ezin dituela motorrera igo denean honen gerriari heldu dio, lehen baino estuago eta indar gehiagoarekin. Motorrak berriz ere bere bidea hartu duenean, Antonioren sorbalda izerditsuan ondoratu du burua. Sorbaldan jarrita duen ezkerreko belarritik Antonioren taupadak entzun ditu, gero eta ozenago, gero eta indartsuago, eta eskuineko belarritik sirena ahotsak, gero eta gertuago. Begiak itxi ditu eta une horretan munduko emakume zoriontsuena dela sentitu du Jenniferrek.